El baile del albañil. Ikusten duzuen bezala, berriro ere kalera aiten gara, altzako kiroldegiko obren egoera dela eta protesta egitera. Altzak Donostiko beste auzo guztia bezala, bere kiroldegia behar du. Hori bai, izugarri kezkatzen gaituzte bertako langileen lan baldintzak. Miseriako soldatak, aparteko ordu anitzak, gaizki ordainduak edo ordaindu gabeak. Kilometro askotako joan etorriak lanera iristeko, Ponferradatik zetorren azken kuadrilla. Dena lan indar merkea aurkitzeko eta konbenioa nagusien alde moldatzeko. Beraz, exigitzen ditugu. Lan baldintza duinak altzako kiroldegiko langileentzat. Bestalde, Donostiko udaletxeak bere buru den Eneko Goiaren bitartez altzako kiroldegia 2021 garreneko udaran irekiko zela hitz eman zion altzako herriari. Lanak etengabe gelditzen direla ikusten ari gara. Parte haundi batean lan baldintza penagarriak direla eta langile kuadrillak alde egiten dutelako. Altzako herriari obrak behatzeko eta udaletxearen ez betetzei erantzuna emateko deialdia egiten diogu. Agindutakoa betetzea espero dugu. 2021-eko udaran kiroldegi egoki bat izan dezagun bestela. Altzakorriak atea beharko du zuen hitz emateak betetzen dituzuela ezer jintzeko. Mila esker!